Carlos, 2002 garren urte ezkerozti zaudemen zure kontsultakin, iaia 20 urte betetzear, horrek ez aldizu olako bertigo bat ematen? Bai, denbora uniza, denbora pasa da abudo, 20 urte bai. Antzintikan, 20 urte, antzintikan 4 urte gonitzen voleibolko Espainiako selekzioakin, gero ere bertze gauza lanak egin jut, eta denbora uniz, dudik gabe. Paziente uniz pasatu dire, izautzen zu jende unitzeri, gehienak ez ongi, etortzen diren gana pues, gauza batengatik, bertzengatik, denak minez, eta bai. Eta denetatik ikasten dela, ez da? Denatikan, eta sobretodo gehiena ikasten da pazienteken dudik gabe gero kurso hauniz eman martzu ikasteko gehiago eta perfekzionatzeko teknikak eta sobretodo osasuna lortzeko, pazienten osasuna lortzeko, eta bai, bertigo ya lo creo. Bai, aspaldiko kontu dire. Bai. Hola, ibilbideari soiteko, kapaz, ni behintzat atzeraka behiratzeko lepoan bauketzeo, ez dakit, ezin dut, ni hola. Mira, nahi bale mozu jaione, sartzen gara konsultara, eta saiatuko naiz, pixko bat, zuri laguntzia, aber ja, lepoa hori moldatzen aldugu, ustez baietz. Perfecto. Vale. Venga. Carlos, zer da bezero bat zugana etorri eta zuk egiten diozun lehenengo gauza, nola dijoa? Lehenbiziko galdera batzuk, zerraz etorri den? Nondu mina, ze pasatzen zaio, nola izan du da, gero ja, hasten naiz ja protokolo bat egiten. Kentzen dut arropa, ikusten dut neurrik nola diren, sorbalda badeko txiko, bertzia, eta gero ja hasten naiz test batzuk egiten, mobilideko test batzuk, ikusteko non duen disfuntzioak. Disfuntzioak eta ja erabakitzen dut ze egin. Ze teknikak hartu, izatea teknika batzuk de manipulazio batzuk, edo kraniosakrala, edo energia muskular, edo... Kraniosakrala, nahi hori asko gustatzen zait, hor siesta botatza badazaren eta zenbat eta gehi hor laxatu, ezta? Bai. Teknika bat haitz sutil da, eta nik eskutsa batzuk egin behar dizut, hortako paratu batzara etzanta, eta nik orekatuko dut zure tensioniak eta hori eskutsan bidez. Orduan, likido, zefalorrakido, bai burutik, bai sakroa joaten da, eta nik pulso horiek nabaitu behar dut nire eskun bidez, eta zu erlaxatu egonta, osea, nahi baldin bazu. Bai. Hau da beraz, kraniosakrala. Oen bertan zeri zaude arreta jartzen, o zeri jartzei jozu arreta? Orain ari naiz bilatzen, pulso zefalorrakidio nola mugitzen duen zure buruko hezurrak. Gehien bat, bilatzen ari naizena da esfenoidesa. Esfenoidesa da buruko hezur bat printzipala, zertaz hor dago lasilla turka, erratzen zaio, eta hipofisis hormona guztiak hipofisin dagoen, eta hortik ekilibratzen aldut gorputz tension hauniz. Eta orantxe bertan, saiatzen ari naiz mino solas eta dena, pues, zaila somar da. Bueno, orduan, minaz aparte, batek minen dunen etortzen zaizu, ez, zuri? Bai. Baina horretaz gain, holako gorputzaren egitura oreka mantentzeko edo gomendagarria da, noiz behinka bisitatzea? Dudik gabe, gehienez, eguneko kasi denak etortzen dire minaz direneak. Mino onben izanen zen tarteka, minolen, aietu minolen, orekatu, gorputza, pixko bat. Gorputza haiz
sentitzen du gauz gutxikin mejotzen da pil bat. Hortako antzintikan lagundu bat zaio eta hor bar da orekatzera. Carlos, Bai? ohartzen naiz sasoien honen neoteko elikadura garrantzitsu dela, elikadura ona, baino alde hau ere beharrezkoa da. Pues eskutik joaten algara, ni zueri txorienek jarraituko dizuet, eta arrainazuet bezala, elkarrekin jarraitzen aldugu. Hoxe baiet? Bueno,